Sekula ikusi ez duguna, gure artean adin txikikoak ere, umeak eta nerabeak hasi dira euren transexualitatea aldarrikatzen eta erakusten. Are, euren buruan duten hori, haien gorputzen bitartez gauzatzen. Alegia, genero identitatea ez dagoela genitaletan idatzia. Fenomeno guztiz berria da gurean, adin txikiko transexualak eguneroko bizitzan ikustea. Zenbait kasutan, familia eta inguruaren babesarekin, naiz eta beste batzuetan, oztopo itzelei aurrekin behar izanez. Dirudienez, 2 urterekin, 2 urte besterik ez ditugunean, pertsonok bagara gauza, gure genitalek diotenarekin batez etortzeko. Alegia, trans egoerak 2-3 urterekin hasten dira, eta gaurko ur handitan, bizipen horien protagonista zuzenak ezagutuko dituzue. Txikiaren zenetik nik beti esaten nuen ni neska bat nintzela eta neska bat bezala tratatu egin behar nindutela, orduan beti esaten nuen. Eta Iker bada gure semea, baino semea potota daukana. Pentsatzen zuten homosexuala izan behar nintzela eta jazta hori zela, baino noski, ez zen hori. 11 urtekin berak nahi esan zin, ama, zuk ez dakiz zergaitik ustezu nik homosexuala naizela, baino keba, nik ez dakiz zergaitik, nik neskaban naiz. Ibane txiki-txikitatik izan da marikoia. Ibane jipoitu indute, txistu egota diete. Eta gero, herriko begiradak. Helduek esaten zidatela, azkenean ni haur bat nintzela, eta orduan haur baten hitza zijoan inora. Horra hasi nintzen pixka bat pentsatzen ere buruaz beste egitea. Gutxienez 13 urtetik aurrera, baina aian lehenagotik ere, genitalak mutilatzeko joera, saiakerak baino gehiago. Eskolan, oso famatuak diren hitz batzuk, esaten zizkiaten, hori marikita, marikon, eta horrelakoak, eta gaita ere jotzen ninduten, nik ere jotzen nuen, aprobetxatuz. Ez da inoiz txarra izan, hau da nik ispilua begiratzean, hau da dultzara joaten naizenean, ez dut nire gorpua gaizki ikusten edo mesprezatzen, nire gorputza nirea da, Mikeleren oso parte garrantzitsua da, eta ni maitatzen dut nire gorputza. Hasteko Uharte herrira etorri gara, Iruñ herrira, Mikele Grande izeneko nerabearekin bat egitera. 16 urte ditu orain, laster 17. 1000 urtearekin sortua beraz. Jaio zenean mutila zela uste izan zuten ingurukoek. Hemen da. Kaixo, Mikele. Zemuz, jo. Elotxa. Hemen guztien aurrean. Noiz kontatu zenien? Ez nuen inoiz kontatu, jakin zuten, bere gurasoek esan zieten edo eskolan igual, baino jakin zuten orduan, ez nien kontatu behar. Institutura iritsi zinen, neska itxurarekin, ez? Eta denek ez zekiten zure historioa? Ez, guztiek ez. Baina azkenean, institutu osoak jakin zuen eta ez ere zer gertatu, ez diaten niri ez ere zan, orduan ondo. Eta eskolatik kanpo zer egiten duzu? Nire lagunekin geratu edo aktibitate desberdinetara joan. Zure adina duen edozein neskak egin dezakeen bizitza? Bai, noski. Erakutsiko diguzu, arratsaldea pasako guzurekin? Bai.
Crashing to the ground, I learned I hit the skids and I woke up me, myself and I was a different person. Mikel, eta noiztik sentitzen zara neska? Hau betidanik, hau da txikiaren zenetik nik beti esaten nuen ni neska bat nintzela eta neska bat bezala tratatu egin behar nindutela, orduan beti esaten nuen. Gogoratzen duzunetik, hasieratik? Bai, gainera, etxetik soinekoak jantzen dituen, eta igual pelukak, arropa, da nire ama oso femeninoa ez da, baino zerbait hartzen nuen bainutik eta jartzen nuen. Eta noiz hasi zinen, zenbat urterekin hasi zinen aldarrikatzen, ni enaiz mutila, enaiz nire genitalek diotena, ni neska naiz. Hori serioski pentsatzen, 11-12 urte nituenean, azkenean nire amari esan nion, nire logelara sartu nuen eta esan nion guztia. Gero dokumental bat ikusi genuen eta azkenean baietz esan nuen eta guztia prozesua hasi egin behar genuela, guztia banekin eta oso argi neukan. Distractions, we could be having fun. So take me as I am. Take me as I am. Eta zure gurasoen erreakzioak, orduan zein zen euren erreakzioa? Orduan, ni txikian nintzenean, ona. Hau da, niri soinekoak erosten zikiraten eta oso pozik, eta ni pozik ikustean beraiek alaitu egiten ziren orduan. Ondo. Futbola ez zitzaizun gustatzen? Ez, baterez. Eta panpinak? Panpinak bai. Bai, gainera txikitan, ez dakit, lamiak edo zinenak gustatu garen baita, dinosaurioak gustatzen zitzaidan, orduan nire gurasoak zeukaten pixkat konfusioa hor zer pentsatu. Eta euren buruan zer zegoen, ez dakit, ume homosexual bat zuten, hori uste zuten? Bai, hasieran bai, pentsatzen zuten homosexuala izan behar nintzela eta jazta, hori zela, baino noski, ez zen hori. Haurtzaro hortan, zure burua ezagutzen ari zinen haurtzaro hortan, ez dakit zein zen zure erlazioa genitalekin? Ez da inoizta erra izan, hau da, nik ispilua begiratzean, hau da, edo dultzara joaten naizenean, ez dut nire gorpua gaizki ikusten edo mesprezatzen, osea, nire gorputza nirea da, Mikeleren oso parte garrantzitsua da, eta ni maitatzen dut nire gorputza. Ez zara ez eroso sentitu inoiz, zure gorputzarekin? Ez, igual batzutan, baina oso, igual prozesua zin nuenean, baina orain ez. Orduan, esaten duzuna, azkenean ikusi duzu zure sexualitatea ez dagoela hankartean, belarrien artean baizik. Bai, belarrien artean. Eta genitalak berdin diola ze genital izan? Bai, nik emakume bat naiz, zakila edo alu bat izan arren, hau da, berdin da, ze genitalak izatea. Ez duzu inoiz sentitu, hau ez dut nahi nire gorpuan? Hori, prozesuaren hasieran igual bai, igual ni neska kompleto bat sentitzeko, baina azkenean jasan nuen ni neska nintzela, nire lagunak bezain neska, eta orduan esan nuen nire gorpua da, nire Mikeleren oso parte garrantzitsua, eta orduan, ondo. Gure ondorengo protagonista Iker da, askoz txikiagoa, 3 urte ditu. Iaz arte ordea, Ekine deitzen zuten guztiek, baina umeak berak eskatu zuen gelakideen aurrean izena alda ziezaioten. Ikerren guraso, Asier eta Leirek azalduko digute nola bizi izan duten haien semearen deskubrimentua. Badira neskak pitilinarekin, badira neskak pototarekin, badira mutilak pitilinarekin eta badira mutilak pototarekin. Eta Iker bada gure semea, baino semea potota daukana.
Eta hori argi eta garbi esan dugu hasieratik. Guk hasieran hartzen genuen jolas moduan, Rol bat. Bai. Rol bat. Eta askotan, pues bueno, ni mutila naiz, bale? Kaixo mutila zer moduz, eta bestetan ni tximeleta naiz, kolore gorria, eta bueno, guk hartzen genuen dana jolas moduan, baina mutila naiz asko errepikatzen zen. Osea, guk hartzen genuen rol bezala, baina ez genuen Eta bera pasako ikusten zaio. etxean bai izan zitekela Iker, baina etxetik kanpo ekin ezan. Denek ezagutzen zuten ekine izenarekin. Azaroaren 2an utzi nuen ikastolan, eta utzi nuen aurreko izenarekin, ezta? Eta irakaslea kontatu zian, berak gaizki ikusi zuela goizean, eta galdetu ziola, ia berak egindako marrazkiaren goikaldean jarriko zuen bere izena, aurreko izena, edo beste bat nahi zuen. Eta berak esan zion baietz, beste bat nahi zuela, baina ez ziola esango. Errekorrara juntzian, eta berak gaizki ikusi zuen, errekorror. Eta gero, ikastolara berriro gelan sartu zirenean, esan zuen, haizu, nik zuekin hitz egin behar dut, ze begira, zuek niri Andereño deitzen diazue, baina niri ez zait bat ere gustatzen. Nire izenez deitzea gustatzen zait. Eta ordan galdetu zuen, beste norbaitek nahi du beste moduren batean deitzea? Eta Ikerrek, nik? Eta nola? Iker? Eta orduan bere gelako guztiak hasi ziren, pixka bat katxondeo hasieran, ez da? Pixka bat jijijaja, baina gero Iker, eta jazta. Hor hasi ginen ja denak ikusten bera zan bezalakoa, ez da? Familiaren aurrean ere esaten genuen, gaur deitz mutila da, eta horrengatik pentsatzen gu bultzatzen nahi ginala horretara, ez? Azkenean gu erabakitzen ariko bagina bezala bere identitatea zein dan, ez? Edo bere identitatea aldatu nahian genbiltzala edo nolabait, eta azkenean gu bakarrik egiten ari ginala zan bera entzutea, eta guraso bezala gure lana da hain zuzen bidelagun izatea, ez? 2015 urtean eratu zen Krisalis Euskal Herria elkartea, adingabe transexualen familien elkarte pribatua. Krisalisen helburua transexualitate egoeran dauden aurren familientzako laguntza ematea da. Egunotan kanpainan ari dira, eta gure garraio publikoen 100 gorako geltokitan kartelak ezarri dituzte. Ez ezagunek kartel horietariko batzuen gainean kontrako pintadak egin dituzte. Facebook sare sozialak hasiera batean ezabatu zituen ume biluzien marrazkiak, baina ondoren onartu egin ditu. Aingeru Maior dugu Krisaliseko presidentea. Sexologoa da eta badu zakildun alaba bat. Gure aurrek ez digute inoiz esan aita ama transexuala naiz. Gure aurrek esan digutena izan da aita ama zuek esaten ari zarete mutila eta ni neska bat naiz. Orduan benetan beraien identitatea, beraiek adierazten digutena da neska naiz, mutila naiz. Egia esan, prozesuak oso ezberdinak izan dira, eta bai egon zen episodio bat ni oso minduta nago eta oso gaizki egin nuen orduan, ez? Ikerrek eskatu zigunean, Iker deitzea nahizula, nik ezezko eman nun. Gogorra izan zen. Oso gaizki pasa genuen momentu horietan. Baina egon ginen ia 3 egun hitz egin gabe. Gure artean, Iker izena desagertu izan. Eta gero etorri zen ikastolako momentu hori, momentu zoragarri hori. Eta ni egia esan, kale egin nuen horrengatik, zorretan edo sentitzen nuen nire burua. Eta bai prestatu nion sorpresa bat etxera iristen zirenerako, eta bete nun etxe osoa bere izenarekin. Eta hori izan zen niretzako inflexio puntua. Arro sentitzen gea erabat berarekin, eta azkenean nire ordaina izan zen sorpresa hori ematea berari. Eta bera ere orduan konturatu zen, ze berak esan zian, ai ama, ze polita. Eta esan nion ez, ni ez naiz izan, aitetxe izan da. Hiru urterekin Ikerrek lortu du bai gurasoen onarpen osoa, eta baita ikastola giroan dabiltzanena ere.
Nolakoak izan ziren Mikelen bizipenak emakume modura tratatua izan aurretik? Mutil itxurarekin egin zenuen haurtzaro horrek ere ez dizu molestatzen, ze etxean ikusten ditugu zure argazkiak. Neskentzako, gaur egon guk neskentzako ikusten dugun jostailuak erosten nituen orduan. Ez zitzaidan asko inporta, gero ni kalean haur bat nintzen, eta oso nire haurtzaroa oso positiboa eta alaitxoa izan zen orduan niri hasten zitzaidan. Hala ere, pixkatxo bat, kalean, etxean bai, neska moduan jasten zinen, barbiakin jolasten zenuen, baina hala ere, kanpoan gurasoek kontatu digute nola pixkat lehenengoko urte horietan ezkutatu egiten zenuten. Hori aldatuko zenuke? Bai, nik txikitan ez nuen sentsazio hori, ez dut orain sentsazio hori oroitzen, baino igual nik gainera eskutatu nahi nuen, hau da niri lotxa ematen zitzaidan jendeak neska arropa janzten nuela jakitea orduan, hala ere oso haurtzaro zoriontzua bizi nuen orduan nik konforme nago. Kontatu diguzu nola, amarekin, ez dakit zei egunetan berarekin batera elkartu eta dena kontatu zenion. Bai. Hau da gertatzen zaidana, neska naizela gertatzen zait. Zein izan zen bere reakzioa, gogoratzen duzu? Bere reakzioa, berak zerbait bazekien, ikusten ninduenean, zerbait susmatzen zuen. Eta nik hori esan nionean, eta baita ere informazioa bilatu egin zuenean, nire aitarekin, eta azkenean izena jarri zion niri gertatzen zitzaidan gauza bati eta ulertzen ez zuen gauza bati, orduan oso lasai sentitu zen. Uste duzu errazago izan zela, hortik aurrera dena errazago izan zela? Bai, askoz errazago. Ze lehenago zertzan, ez jakintasuna? Bai, ez jakintasuna, ustea, baino pixkat limitatzea orduan, hortik aurrera, orduan ondo. Ama neska naiz, esan zenion, eta gero aitari noiz kontatu zenioten? Nire aitari amak kontatu zion. Eta, hasieran pixka kostatu zitzaion, baino oso gutxi. Luis dugu Mikeleren aita, alabaren zoriona ikusita zoriontsu bizi den gizona, inoiz kritikei erantzun behar izaten badie ere. El proceso lo hemos vivido de una manera mejor de lo que pensábamos, ¿no? Porque parecía como que el mundo, se venía abajo, ¿no? Y la gente nos ha apoyado muchísimo. Cuando se lo hemos explicado, pues lo han entendido perfectamente y nos han ayudado muchísimo, tanto la familia como el entorno educativo, como sus propios amigos y amigas. O sea, ha sido mucho mejor de lo que pensamos, la verdad. Verla a ella feliz, pues a ti te hace feliz también. Normalmente es verdad que a los padres nos cuesta un poquito más el aceptar esta realidad, ¿no? No sé por qué, como norma general, quiero decir que habrá padres y padres, ¿no? Y madres también, pero yo creo que como norma general es verdad que a los padres nos cuesta un poquito más. ¿Por qué? Pues la verdad es que no lo sé por qué, pero es así, nos cuesta un poco más, pero es verdad que también una vez que lo aceptamos, luego nos convertimos en más, no sé cómo decirlo, luchadores, en más activistas, ¿no? para defender esta realidad, ¿no? Hay quien vive ese tránsito como un duelo de perder una hija y ganar un hijo, o al revés, ¿no? O perder un hijo y ganar una hija. Yo no lo he vivido así, pero particularmente para mí, mi hija, cuando era pequeña, pues la hemos tratado como a un chico porque nos equivocábamos, pero para mí ahora, yo la he visto siempre como una chica, yo no he perdido a un chico y a una chica, yo siempre he tenido a mi hija. Yo me arrepiento mucho de no haber llevado el proceso antes. La falta de información nos hace cometer errores y desde luego yo he cometido muchos. Le he dicho a mi hija a veces verdaderas burradas, ¿no? Como que tú no vas a ser nunca una mujer por los genitales que tienes, ¿no? Yo le he llegado a decir a mi hija y me arrepiento muchísimo y ojalá me hubiera dado cuenta antes, ojalá hubiera tenido toda esa información antes y ojalá hubiéramos hecho el proceso antes, porque ella hubiera sido, no digo que no haya sido feliz, pero hubiera sido todavía más feliz.
Yo les suelo decir que cuando un niño muy pequeñito, un niño con pene pequeño, dice que es un chico, nadie le pone en duda. Nadie dice que es que tú no sabes lo que eres todavía. Sin embargo, cuando pasa al contrario, sí que se les lleva a la contraria, ¿no? Y no es algo que se elija. Yo no he elegido ser un hombre. Soy un hombre pues porque he nacido así, porque soy un hombre. Y mi hija es una mujer porque ha nacido así, porque es una mujer. No lo ha elegido ella, no es una elección. Eta zergatik aukeratu zenuen ama, ez dakit, dena azaltzeko eta ez aita? Igual garai hartan nik nire amarekin etzean denbora gehiago pasatzen nuelako, eta orduan berak evoluzio hori gehiago ikusten zuelako. Orduan berari esan nion, berak susmo gehiago zituelako. Zeintzuk izan ziren orduan zure beldurrak? Beldurrik izan bazenen? Bai, baino ez ziren asko. Eskolan lagun asko nituen, orduan, eta ditut orain, baino garai hartan lagun asko nituen, eta nekien nire lagunak zirela, eta niri ondo tratatuko zidatela, baino igual bai uhartetik ateratakoan edo beste toki batzutatik igual pixkat begirada txar bat. Konturatzen zara ze ausarta izan zaren, ez? Jo, ni homosexuala naiz eta hain txikitan enuen ezertxo ere esan. Dena ezkutatu nuen, eta ez dakitzuk pausu eman, ez hitzaizun burutik pasa, hau ezkutatu egingo dut, nagusiago naizen arte. Ez, igual denboraldi txiki bat izan nuen, baino ez horrela pentsatzen. Igual esan nuen nik haur bat nintzela eta zoriontzua nintzela, orduan helduagoa edo aztean ikusiko nuela, hau da nire gurasoekin hitz egin, baino azkenean ezin nuen hori egin. Zergatik? Behar bat nuelako nire burua gauza bat ezatzen zidalako eta gizarteak beste gauza bat, orduan hori niretzat nola estres handi bat sortzen zuten. Eta ikusten zenuen zoriontasuna zegoela, guztia mahai gainean jarrita. Bai, eta askoz errazago, nik uste nuen, baina askoz errazagoa izan zen. Mikeleren bizipenak positiboak dira oroar, baina transexualitate egoeran dauden beste nerabe batzuentzat ordea traumatikoa, oso traumatikoa izan daiteke nerabe zaroa. Hainbeste, non gure hurrengo protagonistak ez zigun ez da bere izena aipatu ere egin nahi, eta are gutxiago kamera aurrean azaldu. Printzipioz, bere ama eta aizparekin baino ez ginen gelditu Beasainen. Argia itzaltzian zenbait gau, zaikusten den lezi. Hasieratik guketxen beti ikusi izan dugu, behintzen nik, guain imailik ez, oso txikitatik, Ibane neska txiki bat zela, ez? Itxuraz ez, baina bere jarrerazta dena neska txiki bat izan da beti. Orduan guketxen beti babestu deu eta etxea iatzen zanen neskan arropa jazten zitun, baita ere edozein trapuki soineko bat prestatzen zon, aurpegien margotu eta alako gauzak egiten zitun. Zure begieko juka dituzte. Karo, momentu hartan oso informazio gutxi zeon, eta ni pesatzen zen non, homosexuala izangoa, homosexuala ikusita gaudela bezala, badarela oso afeminatuk, edo paperoi hartzen duet, nik alaxe pensatzen non, baina denbora juten da aurrea, eta 11 urtekin berak nahi esan zin, ama, zuk ez dakiz zergaitik ustezun nik homosexuala naizela, baina nik ez dakiz zergaitik, nik neskaban naiz. Zer pasazan zure burutik? Beldurre. Baina beldurre eta ni beti esaten dut hau betetaz beldur bakarra gizartea. Baina, eske de repente, emate izu atake de paniko. Gizartea, esate, zuze espero zaion, ez? Eta, ez nintzen konfunditu. Gizartea zigortu do. Zigortu gaitu.
nire alaba oso gaizki tratatu du gizarteak, eta karo, nire alabai gertatzen zaiona gure etxeko guztiri, azkenen danai mine ematen diu. Ibane txiki-txikitatik izan da, marikoia, izan da ezberdin, nik akordatzen naiz, Ibane lehenengo hitza haituzola transexual hitz hori, zazpi urte eukiko zituen da parke baten, ez? Mutila ondixego batzuk esan zien, tuk eres un transexualo, eta, jarri zan, negar baten, iruditu zintzaion zerbait esan ziela barbaridaden bat, ez? Ibane jipoitu indute, txistu egota diete. Eta gero, herriko begiradak, kalean zoatz, eta behiratzen zaitue, eta hartzen die ukuxu-muxuka hor bata bestei belarri hitzeiten, inungo respetu gabe. Bea beti, etortzen zen kaletik izkutuka, goiko kaletik, eta abertzein ikusten zon, ze bazekin horrek ez dakiz egiten ziola, bestela jo egiten zola. Osea, ez zeuken bizi modu normal bat, oso gogorra, eta nire ama bezala epaitua izan naiz, ze nire askotan nahiatu zait, nola utzi lezakeola juten, ez dakiz, azkenen zure bizitzan sartzen die. Nei hori zait inporta, baina esate dizut, sentitzen zehala, epaituta, eta oso gogorra dela. Azkenen esatezu, daren momentuk, zure gorputza ezin dola inbeste mina, aguantau. Ibanek gaur ez du hemen egon nahi. Ez. Zergatik, nola dago bera egun? Ibane gaur egun asko zehobetogo dago, herri mailan guain errespetu edauke, eta nik uste generalen ere bai, gauzak asko aldatu die, baina Ibane guaindik nik uste bere burue barrutik asko dauke, bere motxila guaindik oso kargauta daula, eta baino ez do atera nahi inun, ez di utzi, ez da bere argazki bat jartzen ez, zeba dau nazkauta. Head toes that rise in me, cloud the sea, can never be let out. These lines repeat themselves, will eat your health and talk all Zure transexualitatea gizarteratzea, erraza izan zen, klasean, ikaskideekin? Bai, herrian, klasean, institutoan, gainera nire lagunekin edo jende askorekin nahiko erraza da, gaur egun zorionez jendea hau ondo blertzen du edo interesa handia dauka, eta orduan errazagoa da, baino baita ere jendea eta jendea dago. Eta jende horren artean klasekideak dituzu. Bai. Ez daki bullyingik edo egin ditzuten? Ez inoiz. Inoiz ez didate gainera, inoiz iraindu edo ezer esan. Eta klasean irakasleak adibidez prest ikusi dituzu honen moduko kasu bati aurre egiteko? Nire institutuan bai oso prest gainera eskolako irakasleak nire gurasoekin hitz egin zuten gai hau ondo tratatzeko eta klasekidei irakasteko eta oso ondo bai. Eta ze azaldu behar izan zitzaien klasekidei? Gaur egun alua daukaten mutilak existitzen direla eta zakila daukaten neskak. Eta oso simplea dela, oso ulertzeko nahiko erraz. Nola ulertu zuten? Galderaren bat egin zizuten? Ez. Zure sentimenduei buruzko galderarik ez zizuten egin? Ez. Oso errespetu handiarekin tratatu zuten, eta nik esan nuenean, hau da nik klasean azkenean esan nuen, ni Mikele naiz, ez Mikel, orduan Mikele bezala deitu. Eta denoi ondo iruditu zitaien, eta oso errespetu handia izan zuten. Aldagelak, ikastolan edo eskolan aldagelak erabiltzean, noiz hasi zinen nesken aldagelak eskatzen? Hasieran nik hau esan nuenean, klasean, eta nire gurasoek irakasleekin hitz egin zutenean, gainera, nire eskolako neskalagunek izan ziren, gurekin etorri altzara, ez dago problemarik, orduan hasieratik ni nesken aldageletan sartu nintzen, eta oso eroso guztia. Baina baimenen bat eskatu behar izan zenuen eskolan, edo? Ez. Ni neska bat nintzen eta beraiek ulertzen zuten, primeran gainera, eta esan zuten neskakin. Eta hori zenbat urterekin izan zen? 11-12 urterekin.
Ordura arte mutilen aldagelan sartzen zinen? Bai. Mutilen komunetan? Bai. Eta eroso zeunden, ala ez? Ez, hau da, nik eroso negoen, baita nire lagunak ziren eta beraiekin egotea, baino igual pizkat ez erosoa bai. Eskolatik kanpo zaudenean zer gustatzen zaizu egitea? Nire lagunekin gelditzea, txokora joan edo planen bat egitea. Hemen gaude zure lagunekin, 16 urteko lagunak, adin hau nahiko zaila izaten da. Eta gogoratzen duzue une hori, une zehatza, non Mikelek esan zizuen, enaiz Mikel, Mikele naiz. Baina, ezen izan momentu zehatz bat. Betidanik esan du, ni neska bat naiz. Egun batean etorritzen eta niri Mikele deitu. Mikele, kaixo. Hasieran pizkat lotza izaten zuen. Ze azkenean herria beti ezagutu du mutil bezala. Orduan bada pauso handi bat, jaistea neska arroparekin eta hori orduan gu animoak ematen genion. Venga Mikele, ez dizutela zer esango eta hori. Gona jantzi duzu inoiz? Bai. Eta lehenengo gona jantzi zenuen eguna gogoratzen duzu? Ni printzesa bat nintzen. Ez baino oso sentsazio nahi izan nuen, hau da, ez neukan ez beldurrarik, ez arazorik, orduan atera nintzen eta oso pozik. Zenbat urterekin izan zen hori? 5. mailan nigoen ni. Mikele, 5. mailan. Laugarren mailan ni, 5. zuen. Hemen neskak bakarrik zaudet eta gainera hau nesken txokoa da. Bai. Mutilak debekatuta daude. Bai. Baina, uste guzuen mutilekin lan gehiago egin behar dela? Egia da, mutilak izan direla, gehiago sartu direnak Mikelerekin, neska baino. Mutilak ere daukatelako el rol de bani, oindatza banai. Eta neskak gara, pues, más sentimentalagoa. Lehen egon zara esaten, nola Jone jaio zenean, Jone da zure aizpa, pentsatu zenuela, zen bidia. Igual jaio zenean ez, baino, gero ja, igual handiago egin zenean eta igual nire aizpa oso marimatxoa da, hau da. Futbola gustatzen. Hori orain gutxiago. Baina futbola gustatzen zitzaion, ikamisetarik gabe joaten zen horrela oso maskulino eta nik momentu hartan pentsatzen nuen, nik zure gorputza izango banu. Norberaren transexualitateaz haurtzaroan jakitu izan eta hortik aurrera traumarik gabe bizitzea lortu duten transexualak askoz gutxiago izan dira orain arte gure gizarteak errudun sentiarazi dituenak baino. Aitzole Araneta sexologoa dago gure ustez borroka horietatik onik atera diren gutxiren artean. Oso ondo goratzen dut laburterekin, lehenengo aldiz azaldu nuela neska nintzela. Eta, hangeratu zen mundua, ez? Aingeru bat pasa izan balitzu bezala, ez? Badirudi esan nuen arrek, ez zela inun erorit edo ez zuela inork entzun, ez? 7 urterekin gogoratzen dut beste momentu bat esan nula, eta berdina gertatu zela. Eta, gero 11 urterekin esan nuen ere, famili handiko bazkari batean, eta hor jaso nuen izeba baten erantzuna izan dut zen, bakoitzak daukanarekin konformatu behar duela. Eskolan, oso famatuak diren hitz batzuk esaten zizkiaten, hori marikita, marikon eta horrelakoak, eta gaita ere jotzen duten, nik ere jotzen nuen ja aprobetxatuz, baina badirudi garai hartan nire irakasleek pentsatzen zutela arazoa individuala zela edo nerea zela eta ez besteek nirekiko zeukaten arazo bat. Psikologora bidali nuten. Eta gero gaina psikologoarek ez zuen gaia ondo eramaten jakin, ez? Adibidez lehenengo galdera, ni 8 urte nitula izan dut zen, niri neskak edo mutila gustatzen zitzaizkidan, ez? Nik 8 urterekin jakintza zu, nik
momentu horretan honen inguruan, justo galdera horren inguruan, ez nekin ez da zer erantzun, baina garbi neukana zen gaia etzi joala hortikan. Eta bai, gainera psikologo honek egin zituen hainbat gomendio nire itxura berez hola oso femeninoa eta espresioak eta horrela oso femeninoak zirenez, mutiltasun bat edo maskulinotasun bat adierazteko, adibidez, ia supermotza eraman behar nuela eta horrelako gauzak. Egia esan behar baldin bada onerako denbora pasada eta nik esango nuke abordaiak orain bestera batera eta askoz egokiago egiten didala. Letzen baldin badiazu, oso garrantzitsua zen niretzako gona bat jazteko aukera izatea edo hieluzea izateko aukera izatea, esango dizut, garai hartan, baietz, eta gainera garrantzia simboliko bat ere bazeukan, hau da, nik ikusten dituen, gainontzeko neskek zituzten aukerak nik ez nituela. Orduan, nik ere aukera horiek nahi ditu nintzen, eta gainera ukatu egiten zitzaizkidan, ez? Orduan, hori lortzea simbolikoki garrantzitsua da, eta lorpen bat izan zitekeen bere garaian, ez? Ni oso gaztean nintzenean. Agian garaiontara iritsita, pixkan nire pentsamendua ere, edo nire pentsamoldea aldatu da, eta gauzak ere relatibizatzen badakigu. Agian orain momentu honetan ez dakit, super garrantzitsua izan daiteken adibidez hormonak altzaren kontu horri lotuta, ez? Hormonak hor daude, baina bizipena eta identitatea denok daukagun gauza bada, eta ez populazio konkretu honi ertxiki gertatzen zaigun gauza bakarri, baizik eta denoi gertatzen zaiguna. Eta besteek gurekiko daukaten erreakzioan hor dago gakoa, ez da hormonen edo operazioen kontu bat, baizik eta identitatea libreki espresatu eta besteek errespetatzeko kontu bat. Nire amak bere garaian esaten zuen, edo gero hitz egin da esaten du, lehenago nintzala printzesatxo bat, eta eran bihurtu naizela marimutil bat, ez? Orduan, hor ere bai dago, bizitzaren prozesuan ere bai, zure gauza maskulinoak eta femeninoak integratzearen asunto bat, eta hori azkenean, esperientzia eta bizipenaren poderiaz lortzen da, eta lortu daiteke, eta zoriontsu izan zaitezke, beraz, horretan gaude. Hamasei urte dituzu eta gorputza aldatzen hasten da, ez? Logikoa denez. Ez dakit noiz nabaritu zenuen, gorputzaren eboluzio hori gelditu egin bertzela. 13-14 urte nituenean adibidez, endokrino bat nire gorpua ikusi zuen, eta ondo zegoen, eta berak esan zuen momentua da, blokeadorak hartu behar dituzu, orain, eta hartu nituen. Eta orain arte zer egin duzu? Blokeatzaileak hartu dituzu? Bai, eta hormonak. Eta hormonak. Zein da blokeatzaileen helburua eta zein hormonena? Blokeatzaileen helburua da testosterona blokeatzea, hau da txikitatik nik mutilen hormona ez izatea, eta horrela mutil bat bezala ez aztea. Eta hormonak estrogenoak dira, orduan partxe batzuekin nik hartzen ditut, eta orduan nire gorputzari emakume bat bezala azten da. Eta nabaritu duzu, efektuak nabaritu dituzu, ja? Bai. Zertan? Bai, adibidez, azalean, titietan edo aldaketan asko nabaritzen da. Eta pozik zaude aldaketa horiekin? Bai. Desiratzen zeunden gorputza aldaketa hori ikusteko desiratzen? Bai, desiratzen nuen, denbora asko espero nuen, baino oso ondo. Eta ebakuntza, badaukazu, buruan daukazu ebakuntza egitea? Oraindik, hau da, ez dut pentsatu. Momentua llegatzen denean, pentsatuko dut, ikusiko dut, baina oraindik ez dut pentsatu, ez dut pentsatu nahi. Hala ere, zure aitarekin berbetan, berak ere esan du nola,
izan daiteken emakume bat gizonezkoen genitalekin, ez, Bai. arazorik gabe. Bai, ni emakume berdina naiz, zakila edo alua izanik berdin da. Horrexegatik, ebakuntza ez daukazu buruan, ez zaude hain obsesionatuta ebakuntzarekin. Baina egon zinen? Bai, igual, hasieran, ni prozesua hasi nuenan, igual bai. Igual, neska bat izateko gogoa dituen, neska bat nintzen, baina igual neskaren fisiko, ez dakit guk buruan daukagun fisiko hori nahi nuen, orduan, igual hasieran bai, orain ja. Eusko Jaurlaritzak badu arreta zerbitzu publikoa, pertsona lesbiana, gay, transexual eta bisexualentzat. Berdindu deitzen da, eta Naia Rojo psikologoa da, berdindu elkarte horretan. Berdindun edo guk bentsat bultzatzen duguna da errealitate guztiak entzun. Sar daitezke egoera hauetan dauden familiak, edo sar daitezke, pausu hauek emon nahi ez dituzten familiak ere. Hauen iritziz ez dago adin finko bat non ja argi daukat neska edo mutila naizen, momentu honetan ni hau sentitzen naiz, baina uste dut hau aldakorra izan daitekela. Orduan, ez ditut zergatik pausuak eman behar, ikasiko dut nire gorputza maitatzen, eta gero erokoak. Zure 16 urteko lagunak ikusita, kuadrilla ikusita, beste neskak ikusita, ez dakiz ze zalantzak sortzen zaizkizun, ez dakit, hilerokoari buruz, gauza batzuk zuk ez dituzu, eurek dituzten gauza batzuk zuk ez dituzu. Haiek bai, baino ez dut, hau da, ez naiz gaizki sentitzen, ez dut, igual kuriositate pixka bat bai, baino ez naiz gaizki sentitzen, hau da, ni emakume bat naiz, eta haiek baita, eta ondo ulertzen gara, orduan, ondo. Eta 16 urterekin ja, kuadrillako asko hasiko ziren mutil edo neska bila, bikotekide bila. Bai, baina nire kuadrillan, oraindik igual... Motelua asuntoa. Bai. Zure kasuan, zuk uste duzu, beste guztiak bezalaxe inongo arazorik gabe, ni uste dut... aurkituko duzula mutil edo neska laguna? Igual, mutil bat, hau da, ni mutil bat aukeratzea eta berari hau azaltuta gero ondo ulertzea igual saiagoa da, baino badaude, hau da, badaude horrelako mutikoak, badaude beste motatako mutikoak, orduan, uste dut ez erraza, baino badaukadala posibilitateren bat. Norberaren bikotekidea nor izango den bezalako kontu potoloen ondoan, bertso txikia dirudi ordea, adibidez, paperengatik kezkatu behar izateak, ezta? Borroka izan zen alde batetik, Mikel, nien naiz Mikel, Mikele naiz, klasean azaltzea, baina gero ere nanarekin, DNI-arekin ere izan zenituen hor arazoak. Izen aldatu behar izan zelako. Bai. Zer gertatu zen, nola izan zen izen aldaketa hori? Adibidez, nik izen aldatu nuen, baino gaztelaniaz da cambio de nombre por uso habitual. Hau da, guztiok horrela deitzen didatelako. Ez nik Mikele deitu. Hau da, niri guztiok horrela deitu ez badite, ezin dut DNI aldatu. Orduan, azkenean lortu nuen, aldatu nuen, oso ondo, baino adibidez sexua oraindik maskulino bezala jartzen du. Orduan, hori baita aldatu egin behar dut, baino 18 urte bete arte ezin dut ezer egin. Eta naiz eta ebakuntza ez egin, hori ere aldatu daiteke DNI-an edo... Bai, ebakuntza ez du zer ikusirik. Ez dauka zer ikusirik, zuk aukeratzen duzun zerbait da. Eta zer frogatu behar da, ez dakit, medikuak edo psikologoak zerbait erakutsi beharrote duen, edo ez? Nire kasuan, zerbait erakutsi zuten. Igual dokumenturen bat, niri Mikele, beraiek adibidez Mikele deitu nire izena, beraientzat Mikele zen. Orduan, beraiek bere dokumentua eman zioten epaileari, eta epaileak azkenan baietz esan zuen.
eta kasua probatu egin zuen. Mikel Ezioen nana ikusi zenuenean, zer sentitu zenuen? Ba oso pozandia, hau da nire izena, azkenean hori nire izena zen, orduan ba oso sentimendu polita izan zen gainera nire argazki berriarekin, nire sinadura berriarekin, eta Mikele hitza oso sentimendu polita. Transexualitatea eta traumak, inoiz oso sakonak eta larriak. Gizarteak ez bagaitu onartzen, gerta daiteke guk gure burua ere ez onartzea, are buruaz beste egin nahi izateraino. Ondorengo protagonisten bizipenak zoritxarrez hortik datoz. Hasteko Ixotz izeneko bergararraren ahotsean. Txikitan, nekien zerbait, baina ez neukan oso garbi esateko gai. Osea, garbi neukan mutila sentitzen nintzela, baina ez neukan kontzeptua adibidez gizon transexualarena. Osea, nekien ni sentitzen nintzen mutila, baina ez nintzen beste mutilak bezalakoa. Orduan, hasi nintzen pixkat, pentsatzen nik egin ahal nuela nire gorputza aldatu. Orduan, eskatu nion olentzer hori, ekartzeko mikroskopio bat, eta nire gorputza aldatzeko. Baina ondio ez nuen adierazi bez etxian, ezer. Osea, etxian esate zidaten, bakarrik falta jatzu pitilina. Baina, berez esate zidaten horrela, baten erantzun nien, baipini. Lehenengo aldi entzune bana izan zen irratian. IBCIC programan entzune ban elkarrizketa bat, eta zan bi emakume transexualei egiten zieten horrelako elkarrizketan, eta izan zen lehenengo aldi entzune bana transexualitza. Transexualitza eta orduan, ostras, hau da niri gertatz jatena, baina haiei, baiak dira neskak, ninez mutila. Eta, orduan, mutil kasurik egongo da, hasi nintzen nire buruei galdetzen, Helduek esaten zidatela, azkenean ni haur bat nintzela, eta orduan haur baten hitza zijoan inora. Orduan horrekin frustratuta edo, eta gero zeren tarte nire bizitzako beste atal batzuk, ez? Baina, hor hasi nintzen pixkat pentsatzen nire buruaz beste egitea. Hate me myself and I said I hate myself and I wanted that. Zazpi urtekin lehenengo ideia etorri zitzaidana zen, ikusten ebala telebistan gazte asko zerela garaiaretan, 80. hamarkada zen, eta garaiaretan ondio gazte asko zerela gaindozia ziltzen. Gero ukinitxoan etengabe idatzi itxenean, da askotan etengabe idaztenan eriotzei buruz, eta nire ideia zen nire buruaz beste itia. 16 urtekin saiatu nintzen berriro. Eta 16 urtekin ia lortu neban, baina salbatu zidaten. Osea, izan zen intoksikazio baten bidez, baina hori, ez da lortu. Ixotzen bikotekidea ere transexuala da, Ainara. Eta Ixotzek bezala, transexuala izateagatik asko sufritutakoa. 5-6 urterekin edo, ez dakit ikusita gizartean, oso gaizki ikusita zegoela. Orduan, ez dakit nolabait, eskutatu nuen nire identitatea. 38 urterekin begiak zabaldu enten arte. Betidanik, gogoratzen dut gutxienez 13 urtetik aurrera, baina agian lehenagotik ere, genitalak mutilatzeko joera, saiakerak baino gehiago, bakarrik genitalekin gorputzeko gaineako zeekin ez. Justo azkeneko momentuan atzera egin nuen, baina jari. Hospitalea joan behar nuen, hemorragia geldiari, odol jari geldiarazteko, eta Ni neukanean 18 urte nire ama hil zan. Minbizi baten ondorioz, eta bera hil zanean, nik
ez dakit, bizitzan gauzak ez, azkenean buelta ematen diozu, pentsatu nahan berakin bai, beti ibili ginela borrokan beste arrazoi batzu bat bizitzan, eta buelti eman notzan. Hasi nintzen giroko munduan hiltzen, ez? Haiek bai, nahiz eta ez da gauza berdina orientazio sexuala eta identitate sexuala, haiek be bazterketa bizi izan dabe, ez? Eta orduan eukitzean norbait zure antzeko egoera bat, nahiz eta desberdina izan kasu askotan, baina antzeko egoera bat, bazterketaren egoera bizitzen da bena, horrek bai pixka bultzada bat eman zoztan. Eta ja publikoki kalian, Kuadriakoi hori, 24 urtekin, hasi nintzen, bildu Kuadriako jentia, eta, esaten, behitxu, hau da gertatzen jatena, eta hemendik aurrerantzian, ikusiko dituzue, apurka-apurka aldaketa batzuk itxen joango naizela, eta, eskatu nintzen, mesedez, niri ez tratatzeko emakumezko izenakin. Gauzi esan, mastektomia, ez? Etiak entzia. Horren ostean, beste bat izan eban, aurrera goia rekuperatu nintzenean histerektomia bat, azkenean ni hormonen eraginez be, nekielako, obarioak eta ja utziko zutela lan egitea, eta ez bazuten usten ere, ni nahi neban ja ustea, ez? Eta hurrengoa, ja azkena egin nuena, ez esan faloplastia. Normalean hori ordaindu iten da, eta diru asko da. Eskatzen zotzuen pribatutik egin da 3.000, 4.000 eurotik batzutan gura soian zifra. Eta gaunik, esan dirurik orduan eskaini zidaten moduan, esan zidaten, guk ez dugu brauko ezer, zuk zure irudia saltzearen truke edo, bakuntza hau publiko egitearen truke eta dauko aukera. Eta nik beti nahi izan dutenez, txikitatik neukan oso argi nik nahi nituala ebakuntzak edo bentsat aldaketak nola baitegin, eskaini nintzen, batek kontaktatu zeban nerekin, baina ez da gainera ebakuntzak ez dira gauza bat mundu guztiarentzat ezinbestekoak, batzuek ez da nahi, beste batzuk bai. Nik nahi nituan eta nik egin nituan. Bueno, zen, Mikele, ja zumbarako prest. Bai. Ze behar izaten da zumba klase baterako? Txandala eta, urrutila. Gustatzen zaizu, dantza egitea? Ez, baino zumba divertigarria da. Noiz hasi zenuen? Aurreko urtean. Urte bete daramazu, zumba egiten. Bai, 2 urte. Ikusiko dugu klase hori, nola di Juan. Aux innocents, les mains pleines, je t'emmène lancer des médailles dans l'eau bleue des fontaines et cueillir à nouveau ces visions qu'on s'offrait autrefois comme des couronnes, ces visions qu'on s'échangeait pour se dire, pour se rappeler, je suis veilleur, tu es musée. Je veux sentir les feuilles de mangue craquer sous nos dents avec la chlorophylle qui s'échappe et te faire écouter le son de carillon que fait le claquement des drisses de pavillon contre les mâts. Mais c'est pour nous protéger, je t'emmène tout rejouer, peut-être tout perdre, mais peut-être aussi tout rafler, tout braquer, tout gagner. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières, après la nuit, avant le jour, je t'offrirai les hautes lumières. 16 urte hauetan zerbait aldatu ahalko balitz, zer aldatuko zenuke? Uste dute ze, berriro errepikatuko nuke guztia. Hau da, ez nuen esango, ni alu bat berriro jaiotzen naiz, alu bat izango dut ez. Ni transexuala izatea gustoko dut, hainbat gauza irakatsi dalako. Eskerrik asko. Adin txikikoen transexualitatea gure begien aurrean orain lehenengo aldiz zabaltzen ari den errealitate ukaezina da.
Agian, lehen baino giro toleranteagoa badagoelako oroar gizartean. Gaurko ur handitan, gure txikienen urrats handiei jarraitu diegu guztion askatasunaren norabidean. Do you know when you were already born? Do you know this is the way it would be? Errespetatu egin behar dela beti besten bizitza, hoi derrigorrezkoa da, eta horrekin dana martxan goaz. You and I already made. So take me as I am. Bai, ere bat aldatu zaigu bizitza, baino onera, ez? Familia batuagoea, eta Iker ere beste ume bada. It's easier said than done. Ze garrantzitsua izango zen txikitatik ezitzea ume guztia bere gorputza maitatzen, izan da den bezalakoa. Time we're passing with these distractions, we could be having fun. So take me as I am. Nik lehenik eta behin errespetatzeko seguro, eta ez hartzeko bere alaba edo semea rarotzat. Esan nahi dut azkenen da beste pertsona bat, da pertsona bat igual aldaketa bat imarra daukena, eta borrokatzeko horregatikan. Haurrak nazenetik jabetzen gara, zer garen mutilak ala neskak. Gero beste kontuak etorriko dira beranduago, harremanak eta abar, baina zer garen mutilak ala neskak oso goiz konturatzen gazegan, orduan entzuteko eta gusteko bizitzen aurrari zoriontsu.